nafar herritarren arteko bizikidetzan eragiten dituzten oztopo errealak. Euskararen kudeaketari dagokionez? Bai, ba, nafar izateko era ezberdin haunitz daude gure lurralde honetan, eta askotan diskurtsoak eraiki izan dira, ba, nafar izateko beste erak eskluitzen, ez? Nik uste dut hori gainditu beharreko zerbait dela, eta diskurso guztiak Nafarroako anistasunetik ba, hasi behar dira. Eta horrek esan nahi du, ezberdina dela dena den horren ba, aitortza egin behar dugunik, ez? Nik uste dut euskararen aldetik bagian izan duen oztoporik nagusiena da, ba, eztabaida alderdikerietan egon dela gehiegi, ez? Nere ustez hortaz hori dena gainditu beharko litzateke eta euskara ba, nafar izaeraren elemento mankomun bat bezala bultzatu beharko genuke. Nik ikusten dudan behintzat nere inguruan, osea tutegan edo bueno, pues Nafarroako hegoaldean, osea bada eremu ez euskaldunean, baina eremu euskalduna ere ez da, osea nahiko anitza da, eremu euskaldun osa ez da oso uniformea eta justo Tutera ingurua da oso banaketa horren arabera oso ez euskalduntzat hartzen dute, ez? Eta orduan aparte badago beste asmo bat hor, eta da, hain zuzen ere, euskaldunok, euskera bera, eta euskaldunok ikusezin bihurtzearena. Egiten diren diskurtsoak, izan beharko litzatekeela, oso askoz integratzaileagoak. Osa, hori izan beharko litzateke abia puntoa. Eta gero, bizikidetza, karo, hitz egiten dugunean, bizikidetzari buruz hitz egiten dugunean, karo, adibidez hemen badago beste aldagai bat, eta da, bueno, bada, hemen dagoen etorkin kopurua, ez? Orduan, claro, nik uste dut, nahiko, edo egin nahi dutela, edo daudela, edo ez dakit, konpartimento estanko bezala. Osa, alde batetik daude batzuk, beste batetik batzuk, eta hori dena bihurtu nahi dute bide paralelo. Osa, inoiz elkartzen ez diren lerro paraleloak bezala, ez? Orduan, nik uste dut, asuntoa joan behar dela, ba, asko, zerbait asko zere integratzaileagoa eraiteko. Izan behar da nire ustez helburutako bat. Ba, nik uste dut euskararen inguruan ari garelarik hain zuzen ere hori dugula erronka Nafarroan, ez? Pasa behar dugu helburu bezala jarri beharko genuke ba euskara sustatzearen aldeko jarrera. Uhum. Nagusia izan dadin, hemendik urte batzuetara, goi Nafarroa osoan, edo goi Nafarroaren ba, gehiengo sozial handi baterako. Hori nik uste dut momentu honetan agian ez dela horrela, eta hori dugu irabazteko. Horretarako ezinbestekoa da nere ustez ba, diskursoak erabat aldatzea, ez? Eta bizikidetza nik lotuko nuke anistasunarekin, momentu honetan, ezin daiteke esan Nafar izateko modu bakarra dagoenik, Nafarroan 642.000 biztanle inguru gaude, beraz 642.000 Nafar izateko modu ezberdin ditugu, bai euskarari dagokionez, bai gure jatorriaren inguruan, bai gure identitate soziala, politikoa, sexuala, auskalo ez, edozein ikusmoletik begiratuta Nafarroa oso anitza da. Horregatik diot, ba, bai bizikidetzaren inguruan, baita ere euskara sustatzearen inguruan, ba, abagunea edo abia puntua izan du behar duela anistasunaren aitortza eta anistasunaren bulkada. Eta horretaz, euskararen inguruan, ba, helburua izan beharko genuke, ba, euskararen aldeko jarrera nagusitzea. Agian horrek, ba, orain arte entzun ditugun diskurso askorekin euskararen ingurukoak ba badirudi badela atzera pauso bat, baina nire ustut ez alderantziz aurrera pauso bat izango litzatekeela. Pentsa orain Nafar gizartearen 80-90ak euskara bultzatzearen alde egongo balitz. Seguru aski ez lirateke gertatzen ari diren polemika politiko antzuak eta partidistak. Azkenean, pues, azkenean denok bizi gara, eta gainera ezke denok daukagu bizitzeko eskubidea, eta ez dakit gure nortasunaren araberako bizitza aurrera eramatea, ez? Oan, bai, nik uste dut klabeak horiek direla, integratzailea, anistasuna, eta
bueno, pues modu positibo, ez? Modu jarrera positibo horiek bultzatzeko aleginak egitea. Nire ustez, horretarako ezinbestekoa da, ba, zakit, esan dugu, ez? Nafarri izateko hainbat modu daude, Nafarri identitate asko daude, ez dago Nafarri identitate bakar bat, baina nik uste dut, ba, Nafarri identitate guzti horien artean, ba, daude amankomuneko elementuak. Badaude zera batzuk, guztiok propio modu, propio bezala sentitzen dugunak. Gauza da, beharrezkoa litzatekeela elementu horiek ongi identifikatzea, ongi aztertzea eta bietan jorratzea. Nire ustez, euskarak izan beharko luke, Nafar izaera ezberdinen arteko ba, elkargune bat edo Nafartarra sentitzeko elementu ezberdin hoietan, edo elementu amankomun hoietan, euskarak beharko luke bere tokia izan, ez? Horietako elementu bat izan beharko luke euskarak. Zein oztopo identifikatzen dituzue nazio identitateen arteko talkan? A ber, nik uste dut, batzuetan gertatzen dela, bueno, jarrerak edo oso polarizatuak daudela. Orduan, oso zaila egiten zaigula, igual guztioi, oso zaila egiten zaigula, besteak dituen, inkluso sentimenduak ere, zeren askotan, nazio, oza, identitatearen asuntoaren azpian sentimenduak daude, ez? Nik uste, kosta egiten zaigula, besteena onartzea euneko, egunean, benetan onartzea, ez bakarrik errespetatzea, errespetua baino, pauso batzu gehiago eman behar direla nire ustez. Azkenean errespetoarena gainditu egin behar dela, eta urrengoa da ja bizikidetza, bizikidetza da elkarrekin bizitzea, naiz eta desberdin pentsatu. Nik uste dut, azteko, kostatzen zaigula, besteen sentimendu horiek, hori, pues, onartzea eta esatea, eske hauek horrela pentsatzen dute eta ni bezain nafartarra dira. Era guztietako lagunak ditugu, familian, bueno, bizilagunak, denetarik. Eta batzuetan, nik uste dut, guri ere, denoi, maila horretan jartzeare kosta egiten zaigula. Berehala jotzen dugu nirekin edo nire kontra hortara. Eta nik uste dut hor, horregatik gertatzen dela jarrerak askotan oso polarizatuak daudelako. Eta nik uste dut horrekin ere, hasi beharko ginatekeela apurtzen. Desde luego, diskurtso politikoek ere ez dute laguntzen, prentsak ere ez du laguntzen hori gainditzeko, hor daude nik uste dut eragile batzuk, maila politikoan eta sozial mailan eta komunikabideetan ere oso lan, bueno, komilen artean ona egin dutenak gizartea polarizatzeko. Nire ustez, Euskal Herriko politikan oroar eta Nafarroako politika gintzan ere orain arte behintzat garrasi asko egonda eta zarata gehiegi. Nik uste dut hori gainditu beharko litzatekeela eta nik uste dut gainditzen ari dela eta neurri handi batean gainditu dela eta garrasitik eztabaidara pasatu behar dela. Eztabaida baino elkarrizketara pasatu behar dela. Garrasiak eta horretaz gain ere gertatu izan dena nire ustez da, nazio identitateak askotan sortu izan direla ondokoaren identitatearen kontra. Eta hori ere gainditu beharreko zerbait da. Ni ados nago horretan uste dut, nazio identitateak hor daudela, identitateak anikak esan duen moduan sentimenduekin lotuta daudela eta inorri ezin dio inposatu nola sentitu behar den, eta hori izan behar dela abia puntu bat, ez? Eta horrekin lotuta beharrezkoa dela ezberdina denaren aitortza. Hau da, zu, eta ni ezberdinak gara. Eta ezberdinak garenez, berdina bezala aitortzen zaitut. Beraz, ezberdinak garelako, berdinak gara. Guztiok gara, Nafarrak, alegia. Eta guztiok eskubide eta bete behar berdinak edo antzekoak izan beharko genituzke. Nik uste dut hori dela abia puntua, beraz, elkarbizitzaren oinarria izan behar da ezberdina dena aitortzea
eta ezberdina dena errespetatzea. Eta herrigintzan behar dugu momentu honetan, eta lehen ere behar genuen, baina momentu honetan ba, elkarrizketa gehiago eta garrasi gutxiago. Eta nirutzen zait, ez garela gai izan, eztabaidatzeko foroak sortzeko, oza, eztabaidatu zentzu honean, ez? Oza, eztabaida elkarrizketa, ez? Oza, elkarrizketa ideiarekin. Foro egokiak nun ez dagoen ezer jokoan. Osea, nik nire ogia baldin badaukat jokoan, edo nire bezaulkia parlamentoan, edo udaletxe batean, edo ez dakinon, baldin badago jokoan, segurazki nire elkarrizketa ez da hain lasaia izango. Eta desberdina denarekin ere, claro, leia batean gaude, ez? Orduan, nora izango dugu elkarrizketa lasaia eta eraikitzailea jokoan dagoena baldin bada nire bizalkia, nire prestigioa, nire ez daki zer, ez? Orduan, igual, ni askotan faltan bota ditut, oza, foro horiek, non, hitz egin daitekeen, lasai, besterik gabe, oza, adostasun batzuetara llegatzeko helburuarekin, baina lehiari gabe. Oza, ez? Oza, atera, zerbait, marko horretatik kanpo dagoena. Nik faltan botatzen dut, segurazki, ailegatuko ginateke adostasun batzuetara, adostasun minimo batzuetara agian ailegatuko ginateke ezer jokoan egongo ez balitz. Nire ustez. Bai, nik uste dut askotan politika gintzan gertatzen dela, ez bakarrik hemen, mundu guztian, bai. Itzegin asko hitz egiten dela eta entzun oso gutxi entzuten dela besteak esaten dizuna. Eta hortaz nik uste dut ba entzute aktibo ba hori landu beharko genukela maila sozialean eta beraz beste kontzeptu bat landu beharko genukena da empatia. Empatia soziala, ezberdina dena gurea bezala edo berdin bezala aitortu eta beraz empatizatu bestearen beharrekin, bestearen arazoekin, bestearen jarrerekin eta bestearen identitateekin. Agian bestearengan gehiago badugu ikasteko ba, gure berdinengan baino, ez, askotan. Beraz, nik uste dut, ba, entzute aktibo hori eta empatia, ba, izan daitezkela bi tresna egoki bizikidetza jorratzen joateko. Bizikidetzarako beharrezkoa da Nafarroan konfiantza giroa nagusitzea gizarte harremanetan. Zein iradokizun arlo politikoari eta administrazioari, eta euskalgintzari, mugimendu sozialei edo Nafar herritarrei? Bueno, hezkuntzari buruz hezkuntza, hitz egiten denean estatu mailan, adibidez, ba gobernu aldaketa bat dagoen bakoitzean hezkuntza legea aldatzen da, ezta? Eta askotan aldarrikatzen da hitzarmen hezkuntza hitzarmen bat, ez? Esaten dute un pacto educativo, egon behar da, un pacto educativo gobernuen kolorearen gainetik dagoena. Eta hezkuntza sistemari egonkortasuna, kalitatea, ez dakit zer, bla, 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 ematen diona. Askotan, pentsatzen dut, adibidez, euskeraren aferan, ez? Egon beharko litzateke hizkuntz hitzarmen bat, ere, ez? Ba, paktu edukatibo delako hori eskatzen den bezala, nik eskatzen dut, euskera mailan, euskeraren zeran, gauza bera, ez plan estrategiko bat gobernuak egiten duen modukoa, non planteatzen diren helburuetan, ez, osea, berdin da, ze gobernu dagoen Nafarroko jauregia momentu batean edo bestean, osea, alako akordio bat, nire ustez, alako akordio bat egon beharko litzatekeela, zeren ja badira, euskararen legea esan egin zenetik 40 urte, edo ja ez dakizen, 86tik, urte pilo bat, pasatu dira, egoera ia ez da mugitzen, oza, bizi gara egoera guztiz antinaturala den egoera batean bizi gara, ez? Eskaera zuzena, oza, zuzena eta zehatza da zergatik ez gara ailegatzen itza, alako hitzarmen batera. Bai, bueno, nire ustez euskararen gaia zarata alderdikoietatik atera behar da. Eta serioki tratatu behar da, eta serioki tratatzeak, nire ustez, horrek ez du esan nahi
bueno, euskararekin politika egin behar estenik, bai, hizkuntza politika existitzen da, ezakite, hirigintza existitzen den moduan edo politika soziala existitzen den modua edo edozein arlo publikoan politika gintza egiten delako eta euskara nola bultzatzeko, seguru aski, ba, iritzi ezberdinak egongo dira eta hori legitimoa da, ez? Baina nik uste dut horre guztiak behar duela abia puntu bat. Eta abia puntua da, euskara Nafarroaren elementu propio bat da. Nafarroako hizkuntza propio bat da. Eta beraz, euskara bultzatu behar da. Hori gainera, badago esan da, bueno, batzutzen bideko hainbat eta hainbat instrumentuetan, ez? Baina horretarako marko juridiko bueno, adekuatu bat edo on bat beharko genuketan ere ustez momentu honetan euskararen legeak 1986koa da, zaharkitua dago eta zonifikazioa gainditu beharko luke. Beraz, nik zer eskatuko nioke ba politikagintzan jarduten diren alderdi ezberdinei bat euskara alderdikerietetik kanpo uztea eta euskararen gaia serio hartzea, euskararen inguruan oinarrizko akordio bat lortzea eta oinarrizko akordio hori nire ustez izan beharko luke gurea da euskara guztiona, Nafar guztion ondarea da eta beraz guztion artean bultzatu beharko genuke. Eta hortik aurrera, pues behar direnak eraiki. Maila sozialean, ez, euskalgintzari argi dago momentu honetan euskara dagoen lekuan baldin badago Nafarroan, eta euskarak asko aurreratu du azken 40 urteetan, hori ezin da ukatu, ba, euskalgintzari esker izan da. Euskararen inguruan eta euskara bultzatzeko mugimendu sozial bat eraiki zen duela 40-50 urte herri honetan, eta mugimendu sozial horri esker euskarak aurrera egin du. Baina euskararen inguruan gertatu diren gauza asko, ba, euskalgintzak bakarrik bultzatu duenez, eta edo bakarrik edo gehienez bultzatu duenez, bueno, nik uste dut momentu honetan, ba, sozialki eta politikoki beste egoera batean gaude, eta nire ustez helburua izan beharko luke euskararen aldeko jarrera areagotzea. Hau da, nola lortu geure buruari, euskaltzaleok garen geure buruari galetu beharko geniuke. Nola lortu dezakegu orain arte, Nafarroan, euskara arrotz sentitzen duten horiek hemendik urte batzuetara euskara bultzatzearen alde egotea. Eta horretarako diskurso aldaketa bat behar da, nahi eta nahi ez diskursoa euskararen inguruan eguneratu behar dugu, ezin dugu duela 30, 40, 50 urteko ideiekin 21. mendeko diskurtsoak eraiki. Baina niri irudituko litzaidake guztiz naturala Nafarroako ikasle guztiek astean, hiru, lau ordu izatea, hiru ordu euskara, ba ingelesekoak dituzten bezala, ez? Orduan, jonik adibidez, hori, ba, beste neurri bat, eta horrela, ez litzateke izango hizkuntza arrotza, etxe guztietan sartuko litzateke, eta eske, bada elemento bat, oza, gure gu, nire ustez badagu definitzen gaituen elemento bat. Beste batzuen ustez izan daiteke beste bat, baina eske, oza, legeetan ere jartzen du hizkuntza, oza, euskara Nafarraren hizkuntza bat da, eta ofiziala, ez ofiziala, baina eskolatik hasita, eske, ez dut inongo arazorik ikusten, hori egiteko ez inposatu, ez ezer, bada, azkenean zure kulturari, oza, zure kulturari garrantzia ematea, eta zure kulturara hurbiltzea, eta pues, ezagutzea, pizkat ezagutzea, besterik gabe, ez? Orduan, hor ere, jan nahi dut badaudela, nire ikuspuntutik eman aldiren pausoak badaude, nire ustez. Ez dutela suposatzen iraultza bat, ba, nahiko. Eta gero euskalgintzaren inguruan, ba baini ados nago aritzek esan duenarekin, bada diskurtsoa, osea lortu dena, euskalgintzari buruz lortu da, jakina, osea helduen euskalduntze guztia ja aipatzeko eta gero, bueno, pues kalean euskerak izan duen presentzia kalean, baina baiegia dela, bueno, pues diskurtsoak ere berritu behar direla, zabaldu behar direla, osea begirada aldatu behar dugu, nolabait begirada egoerak begirada berri bat eskatzen du, osea gizartea aldatu den bezala, ba euskararen inguruko diskurtsoak ere aldatu behar dira. Normalizatu
eta kendu alderdikeri guztia, diskurtsoa normalizatu, kalera jeitzi diskurtsoarekin, osea esan eta aurrera, baina euskalgintza barne. Nola ikusten dezute etorkizuna? Konfiantza giroak aurrera eginen du, belaunaldi berriek badute zer esan gai honetan? Ni etorkizunaren inguruan, ba, baikorra naiz, oso baikorra naiz, nik ikusten dut orain, bueno, ba, belaunaldi berriak beste modu batean ikusten dutela eta beste modu batean bizitzen dutela, bai, euskararen inguruko zera, eta baita ere politika gintza bera. Eta gainera hor, adibidez, Iruña herrian, ez? Duela, esango nuke, 5 urte, inkesta bat egin zen, inkesta soziolinguistikoa, 2016koa, eta hor esaten zen, Iruña herrian, 16 urtetik beherakoek, 90%-ak euskera hitz egiten eta ulertzen zutela. Horrek esan nahi du momentu honetan 21 urte baino gutxiago dutenen artean ja 20%-ak euskaraz badaki. Iruña herrian eta baita ere, bueno, pues Iruña herritik gora, pues hori zifra hori handitzen da eta Iruña herritik bera zifra hori txikitzen da, baina ez da duela 5 urtekoa izan da, ba eredua ere eratu delako zerbait, ba erdialdean eta baita ere, ba neurri batean herriberan baita ere, ba bere momentuan, pues, ikastolek egindako lanari esker, eta momentu honetan ere, ba, euskal eskola publikoak egiten duen lanari esker. Hortaz, nik uste dut euskararen inguruko jarrerak asko aldatuko direla urte batzuetan. Eta nik uste dut horregatik, baia prestatu behar direla diskurtsoak etorkizuneko, ja, orain aldiko, nafar horiendako, ez? Eta horietan, bizikiretzaren erdigunean euskara egon behar du, baina euskara elkargune bezala. Euskara nafar identitatearen elementu amankomun bat bezala, nik uste dut salto hori eman behar da. Oraindik ere euskarari bueno, ba, ezakit bildurrez begiratzen diotenei esango nioke, ba, bildur hori galtzea, euskara ere beraiena dela, ez? Euskara ez da bakarrik euskaldunona, baizik eta euskaraz ez dakiten eta euskara arrotz sentitzen duten horiena ere bada, euskara guztion ondarea delako. Beraz, nik uste dut euskara izan behar dela integraziorako tresna bat, elkar bizitzarako tresna bat eta nafar sentitzeko modu ezberdinak elkartu ditzakeen tresna bat. Ez baldin bada orain, etorkizunean izanen dela ziur nago. Claro, militantzia hori edo defensa hori egiteko era ere aldatu da. Beraiek, gazte batzuk oso modu naturalean bizi dute euskararen gaia eta, bueno, bada, beraien elemento bat, bezala, beren nortasunaren barruan eta integratuta daukaten elementu bat bezala, baina beste askorentzat, beste askorentzat, erabat arrotza da, oraindik. Osea, eske gazteak ere oso anitzak dira. Orduan, ni gero ni kezkatzen nauen gai bat da. Osea, gaudela fase kontserbadorago batean. Gure erronka izan behar da euskararen aldeko lana eta euskararen aldeko borroka transversalizatzea. Ideologikoki gune anitz batean kokatzeko gai izan behar gara hemendik etorkizunera eta horretarako behar beharrezkoa dugu, ba, zera belaunaldi berriak nola ikusten duten eta nola pentsatzen duten eta nola sentitzen duten ulertzea. Hori gabe ez dugu lortuko ez euskara transversalizatzea, ez deus. Erantza giro bat lortzeko eztabaida batzu euskararena edo bizikidetzarena edo etorkinena edo energia berriztatzailena, ez dakit. Askotan gauzak, osea, foro hoietatik atera behar dira. Fargi sartea oso komplexua da, baina ez berezia garelako. Momentu honetan Europako herrialde guztietako gizarteak oso komplexuak direlako. Komplexitate hori bere osotasunean ikusi beharko genuke, ez? Betiko bueno, ba, identitate, nafar identitate kolektiboen artean ikusita, baizik eta baita ere, nafar asko daude, kanpotik etorri direnak, ja, bigarren eta hirugarren generazioa hemen ja jaio direnak, eta hemengoak direnak, ez, eta hori ere kontuen izan behar da, ez. Eta nire ustez, elkarbizitza, nafarroan,
bizikidetza, hombre, bizikidetza badago, esan nahi dut, denok kalera joaten gara, baitugu gure kuadrilla, gure laguna, gure lanean, gure lantokietan, eta bizikidetza badago, ba, beste sozietate batzuetan gertatzen den antzekoa. Konfidantza, ba, nik ez dakit konfidantza hori ongi landuta dagoen edo ez, nik uste dut konfidantza baino gehiago, baino lehenago, badagoela beste pausu bat, eta da, ezberdinaren aitortza. Gertatzen dena, Nafarroan eta oro har Euskal Herrian, ba, pasa diren urte hauek ja behin igarota, urte beltz hauek igarota, ba bestearen aitortza landu behar dugula eta landu behar dugula asko. Hori bai. Beraz, horrek bizikidetzan eragina dauka, dudarik gabe, bizikidetzan eragina dauka, baina konfiantza landu aurretik, ba, ezberdina dela den horren aitortza landu beharko genuke. Thank you.